txikitsuak, haiek ikusteko irrikitan gaude ere! Aurten gonbidatu bereziak ditugu, barrikabarri egoitzatik etorriak, gure partetik bizita jaso zuten eta orain horietako batzuk etorri zaizkigu, musu eta txalo bero-bero bat haientzat! Jaialdiarekin hasiko gara, eta beti bezala txikiekin! Az dadila desfilea! Zibilizazioa izango dugu lehenik. Aurrela!
egipziar zibilizazioa aurkeztuko digute. Hurbildu daitezela! Aintzinako Egipton, Akenaton eta Nefertiti faraoien omenez, basamortuko hondarraren gainean piramideak ditugu. Tenplu eta iloniak sekretu handiak gordetzen dituztenak. Piramideetan sarkofagoak izkutatzen ditugu. Garrantzitsuak diren hildakoen gorpuarekin, beraien objektu eta altxorrekin. zibilizazioa aztertu eta ondorengoa eskainiko dizuegu. Aurrera!
Zer jarraituko dugu? Bai, orainizko festa izango dugu. Familia guztiak sartuko dira barrura eta gurekin dantza egiteko aukera izango dute. Disko festa? Noiz arte? Gauer arte? Aiene! Ez, txikitxoak nekaturik egongo dira. Tartetxo bat izango da, txirrina jo arte. Txirrina jotzean gurasoei agurra esango diegu eta klaseetara bueltatuko gara. Han ere primeran pasatuko dugu.